Kaixo, hementxe gaude, berriro, gure laugarren zatian, eta hemen ikastaro honetan gaude, zatika, pausoak egiten, eta gu sampleatuko dugu orain musika, egindako erritmoarekin, adibidez, guazen entzutera. Hori da gure erritmoa, eta orain arte egindako lanarekin, hortzen mantentzen da gure asmoa. Erritmo honi musika bat jarri behar diogu, eta horretarako hau erabiliko dugu. Pantxoa eta Peioren 1979, 1981 urteko bilduma hau erabiliko dugu. Oazen sampleatzera. Ziarren semeak ez du laguna salatzen, eta zakurren aurrean tinko eta isilik egiten. Kiperi ematen diogu. Volumena. Trim. Eta guazen entzutera, ze grabatu dugun. Ziarren semeak ez du laguna salatzen, eta zakurren aurrean probak egiten ari gara, Ziarren semeak ez du laguna salatzen, eta zakurren aurrean grabaketa oso zakarra atera zaigu, baina hasieran gutxienez musika pixka bat badaukagu. Orain, nola ez dugun nahi, bukaera aldeko soinu zakar hori entzun nahi, bakarrik hasierakoa interesatzen zaigu, zakarkeri gutxiago daukalako, orduan hemen, distortxo gutxien daukan zatia interesatzen zaigu. Jarriko dugu parametro batzuk, non gu botoiarekin zapaltzen dugunean, adibidez hemen, oain, zapaltzen dut hau, eta Ziarren semeak ez du laguna salatzen, eta zakurren aurrean bere kasara doa. Bere kasara ez da gelditzen. Osea, zu agindu arte, edo zerbait egin arte, ez da geldituko. Orduan, gu nahi duguna da, jotzen usten dugunean, musika, adibidez, botoia zapaltzeari usten diogunean, musika geratzea. Horretarako dago parametro bat hemen. Hemen daukagu. Poli, eta gu jarriko dugu, off. Note off. Eta ikusi ze gertatuko da. Nik atza botoietikan altxatzen dudanean, musika geratu egiten da, eta zapaltzen dudanean berriro hasieratik juten da. Orduan honekin konposatu egingo dugu. Main screenera joango gara, eta track 3 horretan, track 3 unuset jartzen duen leku horretan, ja aukeratuta daukagu instrumentu honen pista independientea. Hau izango da musika. Goazen grabatzera. Horretarako, rec dub, overdub izeneko botoi gorria jarriko dugu, eta play start aldi berean. Honelaxe. Rec, play.
hauxe da musika jartzea. Emaitza gustatu zaigu eta bueno, hau izan daiteke base bat, adibidez, rapeatu dezakeguna. Goazen rapeatzera zati bat, a ber. Bat, bi, bai, Daddy Jeff zuokin, ikastaro honetan, herri asko daude sufritzen daudenak ez bizitzeko. Amerikarren kapitalismo imperiala, orduro jaten gaitu eguna pasa ala. Eta alaxe egiten ditugu musikak, letrak, bueno, letraren historia beste gauz bat da, hori ja inspirazioa eta, bueno, ahozkerak, idazkerak eta kontrolatu egin behar da asko gauza horiek, gauzak egiteko eta, bueno, letren historia beste gauz bat da, baina gu gaur hemen musikarekin aritu gara eta asmoa genuen erakustea halako MPC-arekin, halako soinu interesgarria atera daiteke, eta ez ahaztu, zatitxo hau musikarekin Peio eta Pantxoaren diskatikan atera dugula. Euskal musika dexente dagoela ere gogorarazi behar dizuet, eta halako gauzak sampleatzea ere, askotan harrigarriak diren gauzak ateratzeko soinu iturri importante bat da, eta beno, hemen eduki dugu, adibidetxo bat, inongo komplikaziorik gabe egin dugu, hau. Hau izan da guztia zati honetarako eta hurrengo tutorialean edo hurrengo adibideetan aurkituko gara berriro, eta espero dut, halako bideo tutorialak gustoko izana. Eta, bueno, mila esker ikusteagatik bideo hauek, eta, bueno, ikasten baldin baduzu zerbait, argi eduki ezazue halako aparatuek merezi dutela edukitzea musika sortzeko.